emondotzegu hasiera ibilaldiari eta gozatzera. Gora ibilaldia! Bueno, heldu da eguna handia azkenean, hasierako ekitaldia benetan oso hunkigarria izan dela iruditzen zait, tokia bera hain da guretzat berezia eta gaur gainera eguzkiarekin eta inoiz ahaztuko ez dugun irudia, agintariak, familiak, ikasle, irakasle, Pepeton bera ere argitxo izan da, gure Pepetoren zaindaria, musika ere izan dugu, gure aurtengo ibilaldiaren abestia dantzatzeko aukera ere izan dugu, eta hortik aurrera jaian murgildu, gozatu eta sekulako eguna pasa. Ez dugu zalantzarik erantzuna beste behin izugarria izango dela. Oso emozio handiko momentua izan da. Nire aitarekin, aizparekin eta familiarekin eta beste familia guztiekin ikastola ordezkatzea hor oso polita izan da. Eguna heldu da, gaur ibilaldia izango dugu Galdakaon. Nola ez eskerrik beroena belaunaldi hor lanean egon direzen guraso, irakasle guztiei, maizu andereño hoiei, gure nortasune, gure kultura, gure hizkuntza bizirik mantendu diren guzti horiei, miresmena, bezekarrik beroena, eta hori bai, gaur disfrutatu egunagaz, eguraldi zoragarria dekogu, elkarrik ikusiko duguan kalean.